Ez zait iruditzen aukera ona hartu duenik. Berak baloia lapurtu du, berak jokaldia egin du, baina ja hori dena eginda gero, zeukan atea aurrean uste dut, Diego Torres zela bakarrik zetorren jokalari bat, askoz etekin gehiago aterako zion pase bati, ez? Hor ikusiko dugu. Bai. Gorputza ondo sartu du, ez dirudi falta dagoenik, hor ez du begiratu, ez du burua altxatu, ez. Horrek, tiroa lurrean baldin badago bilatuko du. Eta Zubillagarekin jarraituaz, esan dezagun Peñasport taldeko gipuzkoar bakarra bera dela. Izan ere, amatriainen mutilak bi izan ezik denak nafarrak dira. Bata Jon Zubillaga gipuzkoarra eta bestea Fran Sota, Aldela Nueva de Ebrokoa. Beste guztiak nafarrak. Hortxe datua, beraz. Nafarrak, Joseba Urkiola bera gure lankidea bezala. Joseba. Halaxe da bai. Barakaldo baloiarekin, bai? Ez, eta aipatu du Juananek Jon Zubillaga esperientziaz jantzitako gaztea izan arren esperientziaz jantzia dagoela curriculum oparoarekin, eta esan dezagun Peñasport taldeko jokalari asko direla esperientziaz jantzita eta hasieran aipatu dugun Gorka de Carlos bera izan ditake adibide. Bere curriculumean begiratzen hasi eta Burgos Osasuna, Reus, Real Unión, Lorca, Gimnastic eta San Andreu azaltzen zaizkigu talde bezala. Hau ere gaztea izanagatik makina bat kilometro eta makina bat bidai egindako jokalaria Iruin semea. Gorka de Carlos, halaxe da. Eta kornerra Barakaldok ezkerraldetik aterako du. Baloia gora, buruka da eta gola. Lehenengo gola sartu du Agirre Gomez Kortaren taldeak, berdinketarena, lehen Joanan esan duzu, korner horietan ikusten zela, talde indartsua zela Barakaldo, eta uste dut erremate egiterakoan Barakaldoko bi jokalari ikusi ditut atzelaririk gabe. Oztopo gutxi, errematera egiterakoan. Oso oztopo gutxi. Hortxe. Erdiraketa ona da, biguna, baina gero hor iruditzen zait, Franan ondo sartu dela, eta hemen betikoa da, ez? Zonak eta zonako markaketa hauek benetan ez baldin badira benetan egiten, konzentrazio handiarekin, ustekagabe asko etortzen da, ez? Hor ikusten da atzetik nola etortzen diren bi jokalari. Bi zentralak, Metola eta Fran azkenean kantabriarrak, Franek sartu du burua, eta berdinketa lortu du Barakaldorentzat, Bana. Eta berdinketarekin batera aldaketa egin du, Sergio Amatriainek azkenean. Bai. Carlos Garde aulkira eta Aintzua zelairatu da bere ordez. Ez dakit zertarako jardun, ez? Mina nabaritzen baldin bazuen. Bai. Sasoiko zegoela ba emate zuen, Bai. Txitxoren jaurtiketa. Ito gabe, Ito gabe. Bai, bai. Eta kontraerasoa orain Barakaldo, jokoz kanpo. Ez, ez, dio hemen gure inguruan dagoen jendeak ez zegoela, ez zegoela, marrazaina banderatxo altxatu du. Bana, 0-1, 29. minutuan aurreratu dira naparrak. Eta berdinketa lortu du Fran atzelariak buruz. Erasoan Peñasport Ederrak baloia atzean utzi du, eta penaltia, penaltia. Penaltia adierazi du Pablo Fernandezek, hortxe. Larruzeak egindakoa. Jokaldi ona egin dute naparrek, bat bikoa egin nahian, lurrera joan da azkenean naparra, eta penaltia adierazi du asturiarrak, gainera txartel horia ikusiko du Larruzeak. Hortxe. Bai. Ez da giro, kolorez jositako armaila hauetan. Hor jokaldia ondo hasi da. Nik uste Jon, Zubillagak baloi on bat atera du hegalean. Ondo jokatu atzean hemen ikusiko dugu nola ateratzen duen baloia. Hor erreztasun gehiagoekin Boades da. Ai, badakigu zer dan hau. Ez dio oztopo handirik Eta jarri. gero hemendikan nik uste dut baloi on bat ateratzen dela. Atzera jokatzen du. Hor, Txitxok barruan. Bat bikoa egiten du. Eta hor Ederra lurrera. Bai. Eta penaltia. Arizkuren jaurtitzeko prest. Atepean Jon Ander. Lehen zatiko 40. minutua, jaurtiketa eta hankarekin atera du. Hankarekin atera du Barakaldoko atezainak, bitxia izan da ezker hanka hantxe utzita. Atezaina protagonista penaltia geratu. Bai. Ideia ona zen erditik botatzea, ez, hor atezainak ondo, ikusi du baloia ez datorrela, baina oina ondo, oina ez da bakarrikan, ez da jun baloia jo egin du bera, ez, oina atera egin du. Intentzioarekin. Bai, intentzioarekin baloia urruntzeko intentzioarekin. Aukera ona galdu dute Peñasportekoek. Beno, zenbat gauza ari diren gertatzen azken minutuetan, Peñasportek gola sartu duenetik, Barakaldok beste bat, penalti hautsi egin orain Naparrek, erasoan oraindik Amatreinain taldea, baloia bigarren zutoinera, hantxe erasoan jarraituko du, eta azkenean irtetzen utzi Jon Anderrek, berarentzat dira txaloak. Ateko sake aterako du Barakaldok. Eta Jon Ander aipatuta, nabarmendu dezagun, orain 15 egun hemen Sporting B taldea egon zela, eta entrenatzaileak, Sporting B taldeko entrenatzaileak nabarmendu zuela Barakaldoko atezain honen lana, eta esan dezagun iturri batek adierazi digunaren arabera, Jose Mourinho eta konpainia bera jarraitzen ari direla. Ez dakigu Castillarako edo, baina Real Madrilen interesa Jon Anderrekin azaldu omen da. Ez da txarra ba. Beretzat batez ere. Bai. Bai. Falta orain, banderatxoa altxatu du falta adieraziz marrazaina, eta kasu egin dio epaileak. Uste nuen, Hitz egiten, epailearekin. Abel Buadesek aterako du falta, baloia areatik oso gertu kokatu du. Eta falta arriskutsua zain daiteke. Aurrekoan kornerrean gola lortu du Barakaldok, Abel Buades ateratzeko prest. Bi gizon hesian, Peña Esporrek, jokalari asko area barruan, hortxe jaurtiketa zuzenean atezainaren eskuetara. Ez dakit, baina keinu egiten duenean, Abel Buades holakoetan ia gogorik gabe ikusten ari naiz faltak ateratzerakoan. Baina berea, hori beti izan du berea, ez? Faltak, pixka bat, falta ederrak bota eta golak sartzen ere ikusi izan dugu, eh? Bai, baina pixka bat denen gainetik egongo balitz bezala, Bai, ez? ezta? Bere ritmoa, oinez jokatu, eta bueno, gero esker ona dauka, ikusi dugu. Bai. Kornerran, berak ipinitako baloi bat izan da, iruditzen zait, alde horretatikan taldeari ematen diola, ez teknikoki jokalari on bat da. Esperientzia askoko jokalaria da. Badaki non egon behar duen momentu guztietan, eta zer egin behar duen. Pentsatzen dena oinez jokatzen duela. Bai, eta penaltiko jokaldian ere ikusi dugu, Jon Zubillagak zein errez utzi duen atzean, han, marraren ondoan. 2 minutu lehen zatia bukatzeko. Berdinduta momentuz Barakaldo eta Peña Espor. Laugarren jardunaldia da bigarren B mailan. 15garren postuan da sailkapenean momentuz talde bizkaitarra, 3 punturekin azkena sailkapeneko zuloan punturik gabe momentuz, jokatutako partida guztiak galdu egin dituelako amatriainen Peña Espor. Gauza bat argi dauka, Peña Sportek, gora iristen danean, o baloia daukanean gora azkar iriste hori, ez? Denbora gutxi pasa zelai erdian, oain ere baloia azkarra eskatzen zuen, falta pitatu duen momentutikan baloia prestatuta zegoela jendea korrika gora, eta horrek esan nahi du beraien arazorik handiena beste talde atzean ondo kokatzen danean hor aukera sortzea dela. Erdiraketa Calvoren eskuetara. Azkar atera du atezainak, Calvok, Galani emanez. Zelai erdian Txitxo, eskubira eraman du baloia. Luze jokatuz, ez da iritsiko Ederra, Zubillaga, baloia kontrolatu, zapaldu, atzera, galdu egin dute naparrek, Barakaldok berreskuratu, Abel Buades, baloia erdira, baina zuzen zuzenean Peña Esporreko jokalariak jaso du. Txartela. Eta askotan bezala. Bigarren txartela, partidako bigarrena, Abel Buadesek ikusi du. Lehenengoa Larruzeak eta orain Abel Buadesek. Berehala joan da barkamena eskatzera. Beste jokalariari eskatu dio. Eta oraintxe bertan beteko da 45. minutua. Beste minututxo bat izango dugu lehen zati honetan beraz. Baina Esporrek atera du falta, Ederrak ikutu du baloia, galdu egin dute naparrek. Urko Arroyo, azken minutu hauetan ez dira hainbeste azaldu Nacho eta Urko Arroyo. Pixkat orekatu egin du Peñasporrek, eh? Bai, iruditzen zait, gola egin du bai, gero jokaldia penaltikoa ere eduki du, eta gero minutuak aurrera joazten bezala pixka bat. Eta Arizkuren berriro bakar bakarrik geratuko da, ez Fran? Ba, jokoz kanpo ez dakit ni ba, eh? Bi minutu. Marrazainak banderatxoa altxatu du, ea jokaldia ikusteko aukera dugun, ez zait iruditu jokoz kanpoko poziziorik zegoenik. Ez dago jokoz kanpo, argi eta garbi. Oso ondo sartu da, berriro Bai. lerro hori puskatzen jakin du Peñasporrek, eh? Pixka bat hori da, ez? Beraiek hor dute, hori esaten ari joan ez, gol bat egin dute, penalti bat izan dute, eta hor barruti jokatzen dutenean, da batez ere Barakaldok nola atzelariek eta dana pixka gora egiten duten baloia bestaldean dagoenean, lapurtzen denean benetan arazoa dituzte, ez, Barakaldokoek, eta hori ondo irakurtzen ari dira. Alde hortatikan nik uste dut, gauzak ondo egiten direla Peñasporren arazoa iruditzen zait gero atzeago dagoela, ez? Hor, atzekaldean arazo handia pasatzen ari dira. Galan, baloiarekin. Gaizki pasean, Boadesek urrundu du, Negredo, Negredo kontrolatu. Berriz ere Negredo baloiarekin. Pasea, ez dago jokoz kanpo Diego Torres, hala ere ez da iritsiko. Bai. Iritsi al da, bai, iritsi da, baloia atzean utzi du, berriro Diego Torres. Eta ondo bota dute kanpora naparrek, 13 segundu lehen zatia bukatzeko, azken erasoa izan daiteke. Alboko sakea aterako du Barakaldok eta lehen zatia bukatuko da. Berriz ere kanpora, berriro alboko sakea pasa dira 2 minutuak. Beste aukera bat emango dio epaileak Barakaldori. Baloia gora, Txitxok ikutu du buruz. Azkenean Ez dakit zergatik ez dan bukatzen. Bukatu da. Bai, baina lehenago denbora pasata bera bazekien gainera eta urruntzean bukatu egiten du. Bai, baloiarea barruan dagoen bitartean ez, eta gero bai. Ez dakit, ez dakit. Ba, bukatu da lehen zatia momentuz berdinketa markagailu huts eta ba, naparrak aurreratu dira, gero Barakaldok sartu du 37. minutuan berdinketaren gola, guk ere atsedenaldia hartuko dugu eta hemen izango gara berehala bigarren zatiarekin. Gero arte.